Kaixo. Bueno. Ikusten ari naiz etxea zaudetela, lasai asko eta dantzatzeko prest, ezta? Bueno. Nik egingo dizuet klasean egin dugun koreografia dira. Egingo dizuet koreografia, lehenengo partea, kantaren lehenengo partea, gero dantza libre egingo duzuet, lehen egin dugun bezala, gero berriro errepikatuko dugu lehen egin duguna, eta gero dantza librearekin bukatuko dugu. Beraz, nik bakarrik egingo dizuet zatitxo hori pausuak oporatzeko. Ados? Venga, va.